Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza, eguzkitako, izena, eguzkitik babesteko erabiltzen den aterki modukoa. Uzeiren sinonimoen hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoak topatu ditugu eguzkitako hitzarentzat, ekitako, itzalkin. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Edgar Allan Poeren kontakizunak liburutik, pasarte bat hartu dugu gaurko hitza testu inguruan kokatzeko, itzulpena Koro Navarrorena da. Beste aldera iritsita, lehorreratu ziren hiru bidaiariak eta txaluparen bistatik urrundu zirenean alaba ohartu zen bertan utzi zuela eguzkitakoa.